Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu nola pasatzen ditugun graduak radianetara eta radianak graduetara. Baldin badaukagu adibidez 135 gradu, 150 gradu eta 240 gradu eta pasan nahi baditugu gradu horiek radianetara, hiruko erregela bat aplikatuko dugu. Hau da, 360 gradu baldin badira 2 pi radian, orduan 135 gradu izango dira isa radian. Beraz, hiruko erregela aplikatuz, isa berdin, diagonalean biderkatuz 135 bider 2 pi, zati 360. Beraz, 135 bider 270 pi, zati 360. Simplifikatzen badegu zati 10 da 27 pi zati 36. Zati 3 eginez bederatzi pi zati 12 eta simplifikatu zati 3 da 3 pi zati 4 radian. Beraz, 135 gradu dira 3 pi zati 4 radian. Bestalde, gauza bera 150 gradurekin, hau da, hiruko erregela berdina, 360 gradu baldin badira 2 pi radian, orduan 150 gradu izango dira isa radian. Beraz, isa berdin 150 bider 2 pi, zati 360, hiruko erregela aplikatuz. Beraz, 150 bider 2 da 300 pi, zati 360. Simplifikatu zati 10 da 30 pi, zati 36. Eta simplifikatu zati 10 da 10 pi, zati 12. Oraindik simplifikatuz, zati 2, zatik laburtezina lortuz, 5 pi zati 6 radian. Beraz, 150 gradu izango dira 5 pi zati 6 radian. 240 gradurekin gauza bera, 240 bider 2 pi zati 360. 240 bider 2, 480 pi, zati 360, zati 10, 48 pi, zati 36, simplifikatuz zati 2, 24 pi, zati 18, simplifikatuz zati 2, 12 pi, zati 9, eta simplifikatuz zati 3, izango da 4 pi, zati 3 radian, 240 gradu. Beste modu bat egiteko errezagoa, izango litzateke, gradutik radianetara pasatzerakoan, gradua biderkatzea bider pi zati 180. Eta simplifikatuz lortuko genuke balio hau. Hemen gauza bera ingo genuke 150 bider pi zati 180 radianetara pasatzeko. Beraz izango genuke 5 pi zati 6 radian. Eta hemen gauza bera ingo bagenu gradutik radianetara 240, biderkatu behar dugu 240 bider pi zati 180. Hori biderkatuz, emango liguke 4 pi zati 3 radian. Eta alderantziz egin nahi badugu, hau da, radianetatik gradutara pasatzea, gauza bera, hiruko erregela aplikatuko dugu. 2 pi radian dira 360 gradu. Beraz, adibidez, pasan nahi badugu 5 pi zati 3 radian gradutara, jarriko dugu goian, 5 pi zati 3 dela isa. Hiruko erregela aplikatuz, diagonalean biderkatuz, 360 bider 5 pi zati 3, zati 2 pi, daukagu 360 zati 3 da 120 bider 5, 600 pi zati 2 pi, simplifikatuz pi eta pi, daukagu 300 gradu. Beraz, 5 pi zati 3 radian izango da 300 gradu. Eta, adibidez, baldin badaukagu 11 pi zati 4 radian pasan nahi badugu gradutara, gauza bera hiruko erregela aplikatuko dugu, 1 pi zati 4 da isa, eta 2 pi radian izango dira 360 gradu. Beraz, isa berdin hiruko erregela aplikatuz, diagonala biderkatuz, 360 bider 11 pi zati 4, zati 2 pi. 360 zati 4 da 80, bider 11, bederatzerun da 80 pi zati 2 pi. Simplifikatuz pi eta pi, bederatzerun da 80 zati 2, 400 eta 95 gradu. Badago beste truko errezagoa pasatzeko radianetatik gradutara hiruko erregela egin gabe. Eta hori da, pi ordezkatzen badegu 180 gradu balioaz. Bai? 180 balioaz ordezkatu behar dugu pi balioa.
Beraz, egiten badugu 5 pi satiru radian gradutara, ordezkatzen dugu pi 180, beraz, izango nuke 180 bider 5 dela 900 satiru zuzenean 300 gradu. Hemen jartzen badugu 180 gradu, 180 bider 11 egingo genuke, eta gero zati lau. Eta emango liguke 495 gradu. Bale? Hau da, gradua radianetara eta radiana graduetara, nola pasa horri buruz jakin behar dezutena.